Ekonomia, ingenieritza eta ingurumen kontuetan adituak dira lau irakasle hauek, hiri eta herri hondakinentzat gaikako bilketa zorrotza egitea litzateke eurentzat formula egokiena Gipuzkoa bezalako lurralde batean. Guk aipatzen dugu, izan ere, eta aztertzen dugu metodologia ezberdinak eta bestea beste atezateko jasoketa noski eta bosgarren eduki ontzia. Eta zaborraren erdia organikoa dela ikusita, atal horri arreta handiagoa jartzea premiazkoa ikusten dute. Indarrean daukagun planta bakarra, guk esaten dugun bezala, guztiz kolapsatua egongo litzake. Horrexegatik ere, badakigu, diputazioak ere, behartua sentitu da beste nolabaitera eramatea. Azterketa egitean, mito batzuk behera etorri direla diote. Alegia, zabortegiak ez dira desagertuko eredu bati edo besteari jarraituta. Bietan behar dira zabortegiak. Norbaitek ez badu esaten hori gezurretan ari da, erraustegi batek behar ditu izan zabortegi ezberdinak. Eta gainera, zabortegi horretan metatuko dira oso kutsakorrak eta oso arriskutsuak diran zaborrak. Adibide gisa, Bizkaiko Zabalgarbi hartuta, Gorka Buenok esan du, azken lau urteetan 240.000 tona eskoria sortu dituela. Zubietako errauste planta egiteko arrazoia geroz eta zabor gehiago sortzen zela ere ez omen da egia. Krisia eta kontzientziazioa bitarteko urtetik urtera sortzen den zabor kopuruak behera egin baitu.